bihotzez Barakaldo elarte Biztira egingo dugu Esfortzuz eta pasioz Arrakasta izango dugu Batzen dituzten balioak Inspiratzen duen etorkizuna Eraldatzen gaituen irakaskuntz Eta beti irajen gaitutuena Talde lana, errespetu eta zintzotasuna Ikasle bakoitza gure komunitatearen parte da Etorkizuneko ikuspegia, kompromiso soziala Potentzial handiko profesionalak prestatzen ditugu Teoriatik praktikara, ibili barreko bidea Tresna eta jakintzekin mundua aldatu egingo da Barakaldo lehatxa, zure ondarea berezia da Etika eta profesionaltasuna duten liderrak eratuz Berdintasuna bandera da, inor ez da